Gaurko bideoan LibreOffice Writerreko tresna barra estandarra azalduko dut, bale? Tresna barra estandarra hemen dagoen barra hau da, eta dokumentu batekin hasteko aukera nagusiak bertan ditugu. Jakin beti ere menutikan egin daitezkela gauza guzti hauek, adibidez dokumentu berri bat sortu, gorde, ireki eta abar, baina kasu honetan tresna barratikan azalduko ditut. Hortarako lehenengo aukera dokumentu berri bat sortzeko da. Hemen gainean klik egiten badut, dokumentu berri bat sortuko du. Aldiz, hemen fletxa honetan klik egiten badut, aukera izango dut LibreOffice paketeko beste programak irekitzeko ere bai. Hau da, kalkulu horri bat, aurkezen bat, edo dena delakoa. Nik testu dokumentu batekin lan egingo denez, hemen egingo nuke klik. Jada irekia dut, beraz ez dut egingo. Bigarren aukera irekitzeko aukera da. Jada sortuta dudan dokumentu bat irekitzeko. Hemen klik eginda, gure ordenagailua irekiko luke eta bertan aukeratuko genuke ze dokumenturekin jarraitu nahi dugun lanean. Ni jada irekia dut, beraz utzi egingo dut, baina bestela dokumentua ireki, eta hemen ireki botoia sakatuko genuke. Urrungo aukera gordetzeko. Gordetzeko oso garrantzitsua da, batez ere akatsak ez egiteko. Bi modu nagusi hau da gordetzeko. Lehena, dokumentua izen berdinarekin eta leku berdinean gordetzea, hau da aurretikan genuen guztia berriz edo gainean idaztea, eta beste bat beste izen batekin gordetzea. Oso ziur egon behar dugu edo jakin behar dugu dokumentu berri bat sortu nahi dugun edo aurrekoaren gainean idatzi nahi dugun. Bestela gero atzera bueltarik ez da egongo eta. Horregatik ezberdintasun hau da. Hemen klik egiten badugu dokumentua gainean gordeko luke. Eta hemen gorde honela egiten badugu leiho berri bat irekiko zen eta dokumentu horri ze izen eman nahi digun agertuko zen. Adibidez, nik dokumentu honi aldaketa bat egingo diot eta dokumentu hau beste izen batekin gorde nahi dut, ez bestearen gainean. Hortarako, gorde honela aukeratuko dut eta tresna barra estandarra 2. Izen horrekin agertuko zen eta testu hau du. Baina nik orain fitxategia ireki edo hemendikan zuzenean ireki egiten badut eta lehengo dokumentu hau irekitzen badut, ikusiko zuen nola dokumentu hori hutsa dagoen. Zergatik beste izen batekin gorde dudalako. Hori ere erabili daiteke gorde honela beste leku batean gordetzeko. Hau da, dokumentua karpetan gorde beharrean azpi karpeta batean gorde nahi badut, horrela egingo nuke. Hau oso garrantzitsua. Fletxa honi klik egiten badugu, esportatzeko aukera ere badugu. Esportatzeko aukerak egiten duena da, dokumentu hori PDF bezala esportatu, EPUB bezala esportatu, irudi bezala, PNG irudi bezala, guk aukeratuko genuke. Hau normalean ja dokumentua amaituta dagoen egiten dira ekintza dira. Eta beste aukera bat, txantilloi bezala gordetza. Zer da txantilloi bat? Plantilla bat, bale? Adibidez, gure institutoak, edo enpresa, edo elkarteak, logo bat baldin bauka eta idazten ditugun dokumentu guztiak logo hori izaten nahi badugu, sortuko genuke dokumentu bat logo horrekin, hemen sakatuta txantilloi bezala gordeko genuke, eta ondoren, dokumentu berri bat sortzen dugun bakoitzan logoa sartu behar izateko, fitxategia, berria eta txantilloia. Orduan txantilloietikan irekiko genuke, edo hemen txantilloiak, ireki txantilloia. Txantilloi hori irekiko genuke eta jada logoa eta dena jarrita izango luke. Urrungo aukerak ere oso garrantzitsuak dira, batez ere lan aurrezteko garaian, bale? Ez dakit zergatik gaizki idatzi duen, baina froga bat idatzi nahi dut, bale? Hau aukeratzen badut eta moztu nahi badut, hau da leku batetik bestera eraman, kasu honetan ez dago ezer, baina parrafoen artean testu bat mugitu nahi badut, ebaki egingo dut, eta gero nahi dudan lekuan, itxatxi. Baina itxatxi egiten badut, aurrekoa ebaki dudanez desagertu da. Horren ordez, beste batzutan kopiatzeko nahia izaten dut. Hau da, kopiatu egingo dut, eta beste leku batean, itxatxi. Baina ikusten duzuen bezala, aurrekoa ere mantendu zaigu. Bale? Itxasteko garaian ere forma asko daude. Nik adibidez, lerro honi propietate batzuk emango dizkiot, aurreko bideo batean azalduko ditut propietate hau ezer diren, baina propietate batzuk emango dizkiot eta kopiatu egingo dut. Baina gero nik dokumentu honetan itxatxi nahi dut formaturik gabe. Orduan, hemen itxasteko botoi honi txakatu dut eta formatu gabeko testu bezala itxaste badut, agertuko da horrela. Ez nik kopiatu dudan bezala formatu guztiarekin. Baizik eta letrak edo hitzak errespetatzen ditu, baina nik eman diodan forma guztia galduko luke. Urrungo aukera klonazioa da. Klonazioa ere lan aurrezteko garaian oso garrantzitsuen zerbait da. Nik adibidez
lerro honi propietate batzuk eman dizkiot, belztua, amasei, gorria, azpimarratua, kurtsiba, zentratua, bale? Nahi dizkiodan propietate guztiak ematen dizkiot, eta honi berdin eman nahi badiot, eta dena egiten hasi beharrean, propietate asko direlako, testu aukeratuko dut, klonatu formatua, eta agertzen den kubo honekin aukeratuko dut zerri nahi diodan klonatu. Aukeratzen dut, eta klonatu du. Propietate batzuk ez ditu klonatzen, ikusi duzuen bezala, hauek behintzat aukeratu ditu, faltako dake bakarrekan zentratzea, bale? Karakterekin lotutako gauza guztiak klonatu ditu. Urrungo bi aukerak, hau atzera egiteko da, hau da, orain zentratu egin dut, baina nuen egin nahi, orduan atzera bueltatuko naiz, bale? Hau beti pauso bat atzera doa, edo nahi ditugun pauso guztia, baina beti ere orden batean, bale? Eta fletxa berdearekin aurrera. Oso garrantzitsua da, hauen erabilera ondo ulertza. Adibidez behin dokumentua gordetzen dugunean, jada ezingo dugu atzera joan. Edo aurreko egunean egindako gauza baten aldaketak ezingo ditugu egin, bale? Beraz, hau atzera joateko da, momentu puntual batean, bale? Aurreko egunean egin nuen izenburu hau kendu nahi badut, egin behar dut aukeratu, eta garbitu formatua dena delako, baina atzera ezingo dut joan. Urrungo aukera bilatu eta ordeztu aukera da, bale? Nik adibidez hemen, froga jarri berrian proba jartzen badut, imaginatu dokumentu batean, 20 aldiz idatzi dudala gaizki hitz hori, edo H bat aztu zaitela, edo dena delako. Denak banan-bana bilatu berrean, honekin egingo nuke. Bilatuko nuke adibidez proga, eta esango nuke, zerrekin ordeztu nahi duzu? Froga. Bale, aukeratu ezaket, maiskulak eta minuskula bere iztean nahi dudan, edo ez. Lehenengo aukera bilatu egingo du. Bakarrik esango dit, badagoen zerbait horrela idatzita. Ordeztu galdiz egingo du. Bilatu eta gaina ordeztu. Eta ordeztu denak, hori duten guztiak ordeztuko ditu. Adibidez kasu honetan, ordeztu denak egingo dut, eta teorian, proga hori frogagatik aldatu beharko luke. Bilatutako gakoa, behin aldiz aldatu da. Behin aldatu da. Horrek esan nahi du, orain froga dagoela da. Hau behin egiteko agian ez du zentzurik, baina dokumentu batean hitz bat, izen bat, edo zer gauza askotan aldatu nahi badut, horrela egin daiteke. Urrungo aukerak ortografia zuzentzailea du, hau aurrera azalduko dut, baina honekin aktibatu edo desaktibatu egingo dut. Honek egingo lukena, guk aukeratu dugun hizkuntzan arabera, kasu honetan euskara, zerbait gaizki idatzita baldin badago azpimarratu egingo luke. Gero guk ikusi beharko genuke nola zuzendu. Urrungo aukera, formatu markak aukera da. Hau oso garrantzitsua dokumentu baten formatua edo maketazioa ondo egiten ari garen jakiteko. Adibidez, hau aktibatzen badut ikusi ezaket, hemen hitzen artean utxuneak idatzi dudala, puntuak utxunea adierazten du, honek lerro jauza adierazten du, nik hemen tabulazio bat idatziko banu, fletxa horrek tabulazio adierazten du, horrela ikusiko genuke formatua ondo eman diodan dokumentu bati. Aurrerago, ziur eski beste bideo batean azalduko dut hau zehatzago. Hau aktibatzen badut, ikusten joango naiz, ea ondo egiten ere naizen, eta kentzen badut, ez da zer pasako. Izenak dioen bezala, berez honek izena du ez inprimitzeko karakterea, hori elitzak inprimituko, hau da bakargan informazio jakiteko. Urrungo aukerak, urrungo bideotan azalduko ditut, baina jakin hemen daudela. Hau denak txertatzearekin zer ikusi dute. Lehenengoak tabla bat txertatuko luke, urrungoak irudi bat, grafika bat, testu kuadro bat, horri jauzi bat. Horri jauzi bat zer da? Adibidez, nik hau portada bat imaginatu eta bigarren horrira joan nahi dut. Denbora guztian, tekladuko intro botoia sakatu beharrean, hori ez da egokia, hori egin beharrean, zuzenean hemen sakatuko nuke, eta horri alde jauzi bat dengo litzateke. Orduan, bigarren horrira joango ginateke, eta jada, ikusten zuen, lehenengo horrian portada gongo zen, eta hemen bigarren horria. Tartean karaktere berezirik gabe. Askotan, kexatzen gara, intro bat eman eta atena lekuz aldatu zaigula, normalean, introak eta erabiltzen ditugulako da, horri alde jauziak egingo gentu, beti horre gongo da horri alde jauzi bat. Eta hemen, oraindik eta lerro gehiago idatziko bagenitu, ikusi, hau ez dela aldatu, hemen jarraitzen du. Bestela, ikusiko dugu hemen, A, naiz eta hemen idatzi, horrek horri horren hasieran jarraituko luke. Aldiz, introa egingo bagenu, horri alde jauzia erabili gabe, barkatu, urrungo berago joango litzateke. Urrungo aukerak ere, eremu bat txertatzeko, karaktere berezi bat txertatzeko, hiperesteka bat,
oino harrak, bukarako garrak, hau dena landuko ditugu aurrerako. Jakin hemen da bera. Bideo honetan gehiago zentratu nahi nuen, dokumentu batekin hasteko aukera hauek, berri bat sortzeko, kopiatu eta itxatxi, desegin, aukera hauekin, bale? Aurrerago esan bezala, beste aukera guzti hauek landuko ditugu. Besterik gabe, ondo izan.